MiDNI, egiaztapena. MiDNI zure nana da, baina mugikorran eta abantaila askorekin. MiDNIren datuak gailu ezberdin askoren bidez irakur daitezke, ez bakarrik gailu mugikorren bidez, hauek gaur egungo saltokietan badaude. Telefono mugikorraz gain, baita webkamerak barrakode irakurgailuak eskanerrak ere. Nana mugikorran onartzea beharrezkoa da legez urte bateko epe iragankorra igaro eta gero. Ohiko nanarekin bezala, nortasuna beharrezkoa denean egiaztatu daiteke segurtasun osoz. Egiaztatzea PPA guztiontzako librea eta doakoa da, bai herritarrak eta baita profesionalentzako ere, eta aplikazio dendetan eskuragai dago. Horrela funtzionatzen du, MiDNI appak jabearen mugikorran nana sartuko du, eta QR kode bat daukaleen aipatutako gailu baten bidez irakurri daitekeena. Prozesua erraza eta azkarra da. Dokumentuaren egiazkotasuna metodo elektronikoen bidez bermatzen da, halaber ez dutela salatu, galdu edo lapurtu dutelako. Beharrezkoak diren egiaztatze datuak bakarrik eskatuko dira kasu bakoitzean. Adin nagusitasuna, nortasuna edo datu guztiak beharrezkoak direnean bakarrik. Pribatutasunaren erabateko bermea. MiDNIren datuak gordeta egotekotan, datuak tratatzea arduratzen direnek sartuko dituzte beren fitxategietan. Honek transkripzio akatsak edo hutsak saihesten ditu. MiDNI erabiltzeko makina bat momentu daude. Garraio bideetan, polizia etxeetan, sarrera mugatua duten eraikinetan. Kasu bakoitzean irakurketa metodo ezberdina erabiliko da, baina beti izango da seguru, azkarra eta erosoa. MiDNIk erraz jartzen die bere nortasuna frogatu behar dutenei eta nortasun hori egiaztatu behar dutenei. Polizia Nazionala, nortasuna, segurtasuna eta zerbitzua.